Goizeko bederatzietan jarri da abian Donostiako maratoiaren 36. Ekitaldia. Aurten estreinako 10 kilometrokoa eta maratoi erdia ere jokatu dira. Guztira 5.000 korrikalaritik gora. Espainiako txapelketaz gain, Zuritzeko Europako txapelketarako gutxieneko markaren bila joan dira korrikalariak. Gizonezkoetan, Carles Castillejo kataluniarra gaiendu da 2:12:43 markarekin. Eta bi helburuak bete ditu, Espainiako txapela eta Europarako txartela. Pablo Villalobos eta Eliseo Martinek osatu dute podiuma. Asier Cuevas, 8. postuan izan da euskaldunik onena. Emakumezkoetan Estela Namaskues Nafarrak hasi eta buka lehen postuan egindu maratoi osoa. 2:32:18 denborarekin Europako txapelketarako postu ere ziurtatu du gainera. Maria Jose Puello eta Ana Casaresek osatu dute podiuma.